sagardua da sagarra muztilua hartzituta edo irakita. Hau da, sagardua da gauza asko. Alemania jute balimaria gauza bat izango da, Frantzia jute balimaria beste bat, Bretaña jute balimaria beste bat, Galesia jute balimaria beste bat, Polonia jute balimaria beste bat, Kanada jute balimaria beste bat, Euskal Herria beste bat, Asturias beste bat. Orduan, sagarra jo, muztiluari eta muztiluei hartzita. Hortikan, gero, modelo askotako sagarduak atera dituzte. Gurian, geolege duzen sartuko gara, baina legiak oso ondo zehazten du zer da sagardua naturala. Baina, bueno, orokorri. Normaliak 2 eta 8 gradu arteko alkohola izateu, eta Euskal Herria etorri eta ja zuzenean, Estrabonek, Plinio Zaharrak eta jende gehiago, Amiano Marcelino Gabidez, aipatzen zaila hemen sagardo asko egiten da. Bere garatia, baina da 2000 urte. Orain arte beti izan du da sagarra dator Eurasiatik. Baina Eurasia, karo da, azten da Finisterren eta bukatzen da Vladivostoken. Orduan, Eurasia hoi inoiz zehaztu gabeko termino izan da. Gaur egun garbi dakigu, sagarrak bariade pikilera da, bariade espezie pikilera da. Guk sagarra dakau kontzeptua ez da espezie bakarra, eta zientoka espezie dira, eta horietako asko eta asko Europarrak dira. Europar solia. Esan dezakegu, Alemanikoak, Austriakoak, Alpen ingurutakoak, eta dudik ez dakat, Pirineo ingurutakoak, eta beste gauza da hori genetikak etorkizunean demostratu da. Pentsatu beti agitzen gara sagar txiki batetik. Badaude sagarrak azkazalen tamainakoa, eta espezie asko. Gure sagar makatza edo sagar mina asko gizautuko ez dena da tamainakoa, tomate txerri baten tamainakoa. Eta gero hortikan, hobekuntza genetikoan aukeraketan eta horren ondoren dazkau barriera diraketa daukau aukera. Baina kakua da, sagardo gintza beti izan du da nakatzoekin. Beti izan da sagar minoekin egin da sagarda. Jute bale mazate Polonia, jute bale mazate Austria, jute bale mazate Alemania, jute bale mazate Italiko iparraldea, jute bale mazate Eslovenia. Sagardua egitiko ezu, baina sagardoi beti egin izan du da sagar makatzekin. Ordu, Euskaldunok zerbait eman bali badilegu sagarduain eta sagardo gintzai da sagardotarako berezizia sagar bariedade aukera. Zientoka bariedade ezberdin. Horrek esan nahi du, milaka urtetan gu jungeala aukeratzen, jungeala nastutzen. Etxe osua da, esan ditzen bezala, pabello industrial bat, pabello industrial bakarrik da sagardo egiteko, honen aurretik bizidia baserritarrak txabolatan, bordatan, kobazulotan, tipitan, indiluan estiloko egurrezko zutabiak eta lurrakin eta losakin tapatutako txabolatan, baserrirako saltua ematen da sagardua produzitzeko makinak egin behartzea da. Hau da, 16. mendia klabia da Euskal Herriko historia. Garaioi da, gizarte erabat industrializatua dagoen garai bat. Espainiako imperioa, Amerika bakizue, 15. mendian bukaeran deskubritzen dute, eta Espainiak ikeragarrizko imperioa eraikitzen du. Itxasuan kontrola, Euskaldunak ematen diote Espainiako imperioa, hasi San Juan sagarrakin. San Juanetan heltzen da lehenengo sagarra. Eta bukatuko bagenduke, azkeneko sagarrak heltzen zaizkigun garaian, izan leikela abendua, baina izan daiteke sagarroiek pilatu eta eduki urtarrila otsaila arte, milaka eta milaka litro produzituko luke tolarianek. Gaur egungo sagardotegi haundi batekaina gutxinez. Iguala igaitzeiten 200.000 litrotaz bakoitza. Eta 1000 zer. Baina eske, karo, dauden datuak ikeragarri dira. Sagardua behar duen
gizarte industrial batean gaude. Esan duguna ontziolatan ikaragarrizko jende pila aida lanian, adibidez aginan, horiako herri joan bukaeran, lastolako ontziolan, 200 arotz edia lanian, garratuta. 200 arotz ofizial, horrek esan nahi du, bakoitzak laguntzaile bat edo bi ditula, horietan antzako egurra ekarri behar dela, basotikan, iriparian velozidadia, pentsa zima jendea ikusan lanien hortako, ontzi horientzako biharko zan linua, kalamua, sokak egiteko, lokarrik egiteko, belak egiteko, hiltziak, pentsa zer bat jende lanian ontzi gintzan inguru. Burdin gintzan berdin, burdinolatan, 110 burdinola, horientzako ikatza produzitzen bakarrik, ikaragarrizko jendetza. 17. mendian, marinel bakoitzak 2 edo 3 litro sagardo behar du egunero. Eta badaude ontzi, eta horri buruz dokumento asko da hori idatzita, nun marinel bakoitzeko 2 barrika terdi sagardo kargatzen dute, bidaia bitzeko. Eta sagardo horrek ikeragarrizko ikamikak sortzen ditu. Esatik, kai bakoitzak bere araudiak sortzen zituen, orduan bere inguruko sagardotegi mimatzen zituen, eta ikera horri buruzko dokumentazio asko da. Horrek esan edu oso importantia zan. Noski, bestela ezin zuten itxaso batera. Bakarrikan, idea bat egiteko, Bizkaia, Gipuzkoa eta Lapurdiko itxasaldian, balia eta bakailaua harrapatzen naizian arrantza ontzi, kalkulatzen da 17. mendian erdin 100 galeoi aiziala hortan lanian, Nueva Zelanda, Ternuara jun, Islandia eta Espizten gerra junda batez ere, bakoitza gutxi gara bera, idea bat egiteko 80 launeko eskifaia ematezun, 6 hilabeteko itxasaldik zituen, 6-8 hilabeteko itxasaldik, bakarrikan horiek 6 hilabete horietan alimentatzeko 3 milioi litro biharko gerituzka. Bakarrik 6 hilabete horietan, eta bakarrik arrantza horietara juntezan jendia edaria. Eta da mundun dagoen bakarra. Mundun dagoen bakarra. Martxan dagoen. Orduan, nik uste merezi da. Honen ondorengo beste teknologia bat, baitare arabiarren teknologia honen hobekuntza bat izan zana, dolare barrokua, baitare Euskal Herrin dago bakarra martxan dagoena, eta dago Arizkunen. Arizkunen martxan jarriko dute, urtero jartzen dute martxan, urriko larunbat batian, eta urten tokatzen da 20an, hau da, igartu behiti itxitzen da, urrengo egunian, urrengo dolare belaunaldia ikusi daiteke lanian. Hemen gotikoa eta han barrokua. Teknologia hauek arabiai zor dizkide. Arabiarrak hemen esan dutena, urte askotan eontzian, eta sagar balietateen hobekuntzan ere nik izango duke zerrezan ondila eukizela Arabia. Ez ginake, Kantabria, Asturias edo Galizia baino gehiago izango gaur. Eta alderantziz, sagardoak eman digu aukera hori, eman digu paisaia kultura hori, ez da kultura hori. Hau da, zergatikan Kantabria gute bali bagera, edo Asturias gute bali bagera, edo Galizia gute bali bagera, hau da, baldintza ekologiko berdinak dituzten lurretara jun, klima eta lurru ezaugarri berdintzu dituzten tokitan, eta ez dago baserriek. Ez dago guria bezalako baserriek inun. Orduan, baserria sortzen du sagardoak. Sagardoak gabe, oaindikan kabainatan biziko liarri baserritarrak. Asturiasen bezala, edo kaserioz deitzeien etxe txikitan. Gehienez ere, 60 edo 70 metro karratutako etxetan. Hemen albideratu zuna sagarduan ekoizpena zabaltzia eta jakindurioi asko edatzia eta teknologi oso industrialak hasieratik zabaltzia izan duzan puntu estrategikoa dalako Euskal Herria. Erromatarren gandikan hasita, hau da, Mediterraneoa eta Atlantikoa lortzeko puntu motzena, Bordele eta Lisboa eta Merida eta Andaluzia arteko bidian erdibidia, hortikan dago Oiaso, hemen dago gune garrantzitsua,
Eta, bueno, ez dakit bakizuen, baina Arditurriko meategi, Oiartzungo meategiko hain bizitatzeko modukoa dianak, esaten da, Erromako imperioak erabilizun zilarraren irutik bat hortik atea zan. Ez dakigu zer dan, benetan sagarra ze izan dudan guretzako, eta zer dan, eta ze izan lehiken. Eta hori dana galtzen egian. Gauza bada galtzia klase bat, baina eske klase baten atzian gure amonak egintzun lana, egintzun aziloi jasotzeko era, egintzun txertatzeko sistema, egintzituen muntxeik, eta galtzen egian, ikeragarrizko jakinduria dakauda, eta, hasi berko ginakela, nuno handik hasi berko genuke hortikan. Makina lan badakau egiteko alderretik, baina, hasi berko ditzake jendia hortan. Eta hori egiteko erabakarra, nik desde logo administrazioan ez dut sinisten, eta iritsi zait, gu hasi berko genuke. Gu juntatu, eta, agertzein bien. Persona bat jarri behar dagoetan, denon artean jarriko dugu, eta lan ageo publiko izan dut. Baina zaharduak egotuta gelditu zaigu, gauzek txarrena gelditu zaizkio. Adibidez, zaharduakin, bakailo bat atxuleta bakarrik jandeikela. Garai batian imaginatu, zaharduakin jamazan, tan. Edo zutik jande bada, hori ridikulu da. Imaginatu txerreta, zutik afaltzen, lau egun, bezala zahardotei batia. Edo zein, Donostiko parte zarrian genitun 30 zahardote ditan, eseri gozan, noski. Eta txarrotik egan gozun, argazki pila bat eta ikusten den bezala. Orduan, gelditu zaizkigu, gure zahardo dintzai ezaugarrik emate eskikienak gauza txarrenak. Baina, azkarra bali magera horri buelta ematen jakin egiteko. Eta etorkizunean behi da, adibidez txotxan, eta ze garrantzi hartu du, garai batian oso tramiteko gauza bat zana, ez da? Zahardo aukeratzea gutien zahardotegia. Eta orduan, olako gauza nik uste benetan esplotatzen hasi berko genuke. Mike Robinson, nire ustez turismoaz eta gehiena dakinetako bat, oin dela gutxi izan duda Donostin itzaldi bat ematen, eta areko zondo esaten du, ez da? Turismoa da gu geana saltzia. Eta hori egiten daun neurrin gu kontrolatuko dugu. Eta gu nahi duen turismoa izango da, ez da? Eta Euskal Herria etortzia edo Kantabria jutia ez du berdina izan dira. Berdina da neurrin gure kanteak da. Beti toki bat merkegua, obia, berrigua edo horrigua tokatuko. Guria iluste bali baino, hor eukiko dugu, zer esana ez da. Eta turismoa zitzaitetenean ez dut esan nahi turismoa konzeptu zarauztarrian edo benidorreko konzeptuan ez da. Turismoa da Hernania jun zahardotek batean. Hori da turismoa. Eta hori egiten da urtero milaka eta milaka lagunik. Edo Astigarra jun, edo Oiartzuna jun, edo Usurbilak jun, eta bote batzuk hartu, eta gero zahardotegiak jun, eta gero jaialde batean jun, edo gero ez da egitzen. Hori da turismoa. Eta turismo hitzak ez gaitu bildurtu bihar. Oin dala gutxi Hernaniko alkateak esplikatzen egin ez da. Ez que Hernanin ez dago turismoa. Ez da hola turismoa. Eta Hernaniko taberna nondik bizitzen. Igandetan Hernania dago prozesu duoi zer da turismoa Espainia. Hor garbi dago, etorkizuna horti da hola. Eta hor zagardua da gure ikur garrantzitsuenetakoa. Arduakin beti problemak eukiko dute. Gur baino ardo hobiak egiteko aukera eukiko dute. Beti desberdina izan da, baina zagarduan nabarmena. Gurian desberdina da. Eta gurian ainako kulturai ez dago inun. Orduan, hoi aprobetxatu berko genuke. Eta ez genuke beti bitan banatuta gaude beti. Badirudi zagardo naturala eta industriala. Egurrezko kopela inoxidablia. Danak dio. Netzako. Baina gona itenak egin gara, klar. Bat gustatuko zen gehiago, besti gutxi jo. Baina klabia netzako da, jakin behar deula zer eaten egin. Eta hori da gaur egun nire ustez daukagun arazo handia. Nik zagardo botella bat eskatzen dut, eta ez dakit Ukraniako zagardua da, o Ukraniako zagarra da,
ez dakit Poloniakoa da, ez dakit Normandua da, ez dakit Gallegoa da, edo ez dakit abatzezketakoa da. Eta hori da nire ustez daukagun arazo handi na. 1930an, orain dela 80 urte, 30 milioi litro produzitzen ziren Gipuzkoan. 30 milioi. Gaur egun zima produzitzen ziren? Ez gea erdiare iristen. Eta suposatzea, gaur egun dazkaula, milioika litro produzitzen dituzten txagardutegi, teknologia aurreatuenak, eta bar, eta bar. Inglaterran, 200 milioi litro produzitzen zuen. 200 milioi. Hau da, Gipuzkoan, gaur egun produzitzen dira, nik esan dute 12 milioi litro, badao Inglaterran fabrika bat bakarrik hoi produzitzen dira. Bulnes. Milioitako ontzik dazkana. Litrotako. Bueno, Frantzin ere, milaka milioi litro. Eta, hoxe. Eta zerbatiako baldu izan du, baina